So, egunon eta lenik eta behin noski eskerrik asko ona hurbildu sareten guztioi. Batez ere ba hurbilekoi e, momentu hauetan, momentu bizitzako momentu garrantzitsuetan beti oso importantea delako eta asko eskertzen delako lagunak eta hurbileko jendea izatea eta gaur ere EH Bildu koalizioarentzat e, egun garrantzitsua da. Hoy también es un día muy importante para la coalición ehatze bildu. Urratze zurratz, urratz, Euskal Herria bildu osatzen ari gara. Lenik eta behin, Euskal Herriko abertzale eta eskerreko sentzibilitate ezberdinak bat egin genuen. Gure herria elkarrekin eraikitzeko konpromisoarekin. Gure herriak dauzkan erreunkei eutxi eta aldaketa gauzatzeko pertsona konprometituak eta prestatuak aurkeztu genituen. Laura Mintegi eta bere gobernu taldea. Gaur, hemen, soluzioak eskaintzeko gogoz dauden bizkaiko autagaiak aurkestera gatoz. Hoi presentamos a las candidatas y a los candidatos de Bizkaia, que vienen con ganas y sobre todo con ilusión. Baina aurkezpenekin hasi aurretik lehenengo Oskar Matuteren hitzak entzungo ditugu. Eguron, heldu da eguna. Dagoeneko ez diogu etorkizunari urrunetik begiratu behar gauzatu nahi dugun proiektua. Eraiki nahi dugun herria eta eraldatu nahi dugun eredua gauzatzen eta eraikitzen hasteko. Izan ere, gainean ditugun hauteskunde hauetan Eusko Biltzarrerako bozetan benetako urratsak egiten hasteko inoiz baino aukera gehiago ditugu. Burujabetza, bestelako eredu sozioekonomikoa, normalizazio politikoa eta bazterketarik gabeko herria ditugu helburu. ...videza ya da aurrean duguna. Visiditugun crisis anitzei aurre egitea bañó. ...capitalismo bortitzenaren morroi gisa yokatuna izandute... ...PNV, PP y PS, Baqueari eta Justicia Socialari... ...ostopoak jartsen disquiotelako. Sin embargo, las mujeres y los hombres que componemos Euskal Herria Bildu... ...estamos dispuestas y dispuestos a levantar un verdadero contrapoder ciudadano... ...y hacerlo como respuesta a las políticas que nos imponen desde Madrid... ...y que acatan desde Gasteiz y también desde Vizcaya desde este rialde en el que el PNV durante décadas ha dejado claro que sigue gobernando para privilegiar a unos pocos los de siempre a costa de la mayoría. El Partido Popular y el Gobierno de Mariano Rajoy imponen recortes y vulneraciones de derechos que el PNV y el PSE, aunque ahora en campaña lo nieguen, han asumido y asumen sin rechistar en lo fundamental. Y lo hacen porque defienden exactamente el mismo modelo y se muestran serviles ante los mismos, los mercados. Aquellos que gobiernan sin haber sido elegidos democráticamente en elección alguna. Y por eso, porque están encadenados a la sumisión a ese modelo, siguen beneficiando a una minoría y dando la espalda a una mayoría que exige en las calles de Euskal Herria una Euskal Herria diferente, una Euskal Herria roja, verde y morada. Y les siguen negando día tras día, y que nadie dude que volverán a hacerlo el próximo día, 26 de septiembre, en la Jornada de Huelga General convocada por la mayoría social y sindical de este país. El PNV nos quiere hacer pensar que en este que considera su feudo, en Vizcaya, la crisis no deja huella, no existe. Se atreven a presumir de gestión y a exigir auditorías para otros, cuando no han hecho absolutamente nada para defender a las clases populares frente a los recortes. La presión fiscal en Vizcaya, al igual que antes de, de que surgiera la crisis, sigue cebándose en las clases populares y sigue blindando a los poderosos. ¿Acaso no tiene responsabilidad alguna el PNV en el agujero que en la actualidad supone el BEC? O en los mil millones de euros que tardaremos décadas en pagar y que supone la construcción de la Supersur, una infraestructura que apenas nadie usa y que cuesta 35 millones de euros por kilómetro, obras faraónicas para gloria y enriquecimiento de las grandes constructoras que no ven problema en seguir cambiando el paisaje verde de Euskal Herria por el gris del cemento. Pero de poco les sirve este mar de cemento a las casi, de mil, a las casi mil familias desahuciadas el pasado año en Vizcaya, o a las 90.000 personas que buscan empleo y no lo encuentran. Sufrimos mayores tasas de desempleo en Vizcaya que el resto de la comunidad autónoma. Pero además, también seguimos ostentando el dudoso honor de contar con la comarca con más parados, más de 20.000 de toda Euskal Herria. Hablamos de Zcarraldea. Euskal Herria Bildu presenta hoy a las mujeres y los hombres que participan en esta apuesta por hacer frente a las, a las múltiples crisis que nos atenazan. A la precariedad laboral, a la desigualdad impuesta por un sistema patriarcal, a la ausencia de soberanía para decidir lo que queremos ser, a la desprotección social. Y contamos para ello con personas más que capacitadas, con largas trayectorias en diferentes ámbitos, que darán lo mejor de sí mismas para hacer realidad esta apuesta. Una candidatura que empieza bien con Laura Mintegui, nuestra candidata al Endacari, que transcurre bien con el resto de personas, de mujeres y hombres, que se comprometen con la idea de Euskal Herria Bildu y que termina de la mejor manera posible, con una referencia para el conjunto de la izquierda social y política de Vizcaya y de este país, con Perico Solabarría. Porque... porque lo decimos con claridad, frente a quienes pretenden señalar a Euskal Herria Bildu como una opción excluyente, como una lista sin capacidad de conectar con todos y todas las vizcaitarras, les decimos que en Euskal Herria Bildu van a encontrar justo lo contrario. Esto es un proyecto abierto a todas las personas que es así han sido excluidas por las políticas del PP y del PNV y el PSOE del derecho a la vivienda excluidas del derecho al empleo, excluidas del derecho a la igualdad efectiva y real entre mujeres y hombres, excluidas al derecho a gozar de un medio ambiente saludable y que aspiran a vivir en condiciones de mayor dignidad, igualdad y solidaridad. Porque son estas candidaturas, las de Euskal Herria Bildu, las únicas que pueden derribar desde la izquierda un horizonte gris y sumiso como el que pretenden instalar para levantar un futuro mejor y construido sobre la base de lo que nosotros y nosotras decidamos. La euskalería que está por venir será una euskalería construida por todos y todas y para todas las personas, una Vizcaya en una euskalería abierta, plural, orgullosa de su historia, forjada por el esfuerzo colectivo de arranzales, mineros, baserritarras y obreros y obreras que con sus manos fueron capaces de hacer frente a realidades dramáticas sin perder la dignidad ni el orgullo de pertenecer ni a este pueblo ni a una clase, la clase trabajadora. Azken haute egin dugun besalase, indarrak batu ditugu beste behin ere. Indara bertzale, subiranista eta azkerti arrok, osatzen dugun Euskal Herria bilduk. Ala baina, merkatuen aurrean makurtzeari eta kateaturik bizitzeari ezetz esaten dioten guztiei zabalik dago. Gure esku eta herritar guztien esku dago, egungo eredua irauliko duen legebiltzarra sortzea. Soluzioak eta etorkizuna gure esku daude. Poskarrekondo azaldu du gauza asko daudela egiteko, eta gaur hemen aurkeztuko ditugun emakume eta gizonak gogoz daude lanean azteko. Gogoz Euskal Herriari aldak eta ekarri eta soluzioak eskaintzeko. Bienen kon ganas, kon ganas de trabajar y con ganas por el cambio. Horregatik ez gara gehiagin lusatuko eta hasiko gara gure autagaiak aurkezten. Pili Robles, Sabina Arana, Sabina Arana, Perico Solavarría, Bego Campo, Joseba Martín, Merichel Elguesábal, Yulen Gómez, Yolanda Jubeto, Carmen García, Andoni Rojo. Iñaki Gorroño, Naikari Aio, Arturo Muñoz, Arri Zulaika, Iker Casanova, Oskar Matute, Dani Maestu, Leire Pinedo, Maribi Ugarteburu, eta ja aski ezaguna den Laura Mintegi. Egun hon, ezkerrik asko, ezkerrik asko, guztiei. Atzo, eh, gazte izen, aurkeztu eh, genituen zerrendak, iru lurraldetakoak eta zerrendetako lehenengo bostak. Eta gaur hori karagarria da aurkestea bizkaiko zerrenda. Hemen dauden gizon emakumeak dira eh, jatorri ezberdinetakoak, adinez, e, sexuz, ibilbideaz, altueraz. E, baina gauza batek e, batzen gaitu guztiok. Eta batzen gaitu proiektuak, proiektu politikoak, proiektu ekonomikoak. Batzen gaitu gogoak, batzen gaitu borondatea, hain zuzen ere, E, gauzak beste modu batera egiteko. Horengo egoerari buelta emateko. Eta batez ere batzen gaituena da determinazioa aurrera egiteko. Horrek egiten gaitu talde. Talde egiten gaitu gure proiektuak. Ez berdintasunak, ez berdintasun. Es un proyecto en el cual aunamos todos Las ganas de trabajar, las, la, la gana de demostrar que las cosas se pueden hacer de otra manera, que no es eh, in inevitable el sistema económico actual y que realmente hay soluciones. Hay soluciones y además sabemos cómo hacerlo. Y lo estamos haciendo de hecho en aquellos lugares, en aquellas instituciones donde tenemos oportunidad de hacerlo. Lo estamos demostrando, que se puede hacer de otra manera. Que no nos hagan creer que este es el único camino de hacer las cosas. Heredu berriak esarrine ditugu, heredu politiko eta ekonomiko berriak. Zergatik, ba, orengo ereduek porrote dutelako. Ez dute balio, demostratuta dago. Heredu neoliberalak, pobretu egiten ditu gehiago pobreak, eta aberastu egiten ditu gehiago aberatzak. Eta horrek ez digu balio, aldatu beharra dago. Euskal Herria Bildukok uste dugu egoera honen aurrean ezin dugula egon besoak e, itzita, besoak e, gurutzatuta. Uste dugu aktiboak izan behar dugula, mugitu behar garela. Ez dugula delegatu behar, nork bere erantzukizun arloa, e, eh, zatia, dosia hartu behar duela. Ezkerrak ez du delegatzen. Ezkerrak egin egiten du bere bidea. Eta momentu honetan, larrialdi egoera batean gaude. Oso larrialdi handia, esan digutelako krisi betean gaudela, krisia luzea izango dela, eta ezin dugu onartu Familiak egotea egoera honetan denbora luzean, itota daude familiak. Oskar Rekondo esan duen bezala, bizkaian baditugu eremuak non e, langabezitaza dan e, Euskal Herriko altuena. Eta familia bati ezin zaio esan, lazai, hemenik bost urtera aterako gara. Eta bitartean, eta nola bizi, guk kompromiso hartzen dugu neurriak hartzeko orain eta krisiari buelta emateko orain. Neurri berriak hartuta, beste eredu ekonomiko batzuk hartuta. Galga ipini espikulatzailei. E, gizartearen e, politikaren ardatza, giratu, mugidu eta pasatu interes ekonomikoetatik pertsonetara. Pertsonak ipini nahi ditugu politikaren erdigunean. Eta pertsonei begira egin politika bat. Oskarreko ondo esan du, gaztu itzelak egiten ari dira azpiegituretan, azpie inora eramaten ez duten autobidetan, bi bulegotan hartutako erabakiak, non guk ezin dugun e, inziditu erabaki horietan, e, langabezirako errestasunak ematen dira, e, familiei kendu egiten zaizkie e, laguntzak eta zerbitzu e, e, sozialak, Eta esan egiten zaie gainera, ba, itxaroteko urte batzu barru aterako garela. Ez, ez, soluzioak orain eman berdira. dira. eman berdira ze egoera honi ezin zaio luzamendurik eman. Gu komprometitzen gara, hain zuzen ere, pertsonak ipintzeko lehen lerroan. Eta erantzunak emateko eh, gizarte igualitario bat sortzeko justizia soziala jartzeko politikaren erdigunean, eta erantzuteko pertsonen apuru ekonomikoi, eta bere behar izan edukatibo eh, osasun arlokoak eta kulturalei. Queremos responder con soluciones ya, desde ya, a los problemas que tienen las personas, a los apuros económicos que están pasando, a sus necesidades educativas, sus necesidades culturales, sanitarias, y hacerlo girando la política y poniendo el eje en las personas. No podemos permitir que las ideas se pongan por encima de las necesidades que tenemos las personas de este pueblo. Queremos involucrarnos en este cambio, queremos comprometernos con este cambio. Queremos un mundo mejor para nuestras hijas y para nuestros hijos. No queremos dejarles un mundo empobrecido, porque la pobreza hace perder la dignidad. Queremos dejarles un mundo libre, que sean personas libres que puedan elegir, que puedan tener opciones. Héctor que es un libre checo. Hemen ikusten dituzuen emakume gizonak, ikusten editut lege biltzarrean, bezapean karpeta bat ilusioz eta proiektoz beteta. Ikusten editut ustiak albalitz, <laughs> lege biltzarrean planteatzen bagatozela beste politika bat egitera. Beste gauza bat gara, Aldatu nahi dugu lege biltzarra, aldatu nahi dugu gobernua. Gu politika egitera gatoz, baina ez politikariak garelako, baizik eta politika gileak garelako. Gure eremutik, gure profesiotik, gure erritik, gure adinetik, gure ambitotik, politika gileak gara. Ez politikariak. Eta horrekin, proiektu horrekin, uste dugu, beste herri lortuko dugula. Eta zuei, guztiei, hemen zaudetenei eta entzungo digutenei, gombitea egin behar diegu proiektu horretan parte hartu dezaten, ze hau hau zola da, hau da guztion artean egin beharreko lan bat. Ezkerrik asko. Ezkerrik asko.